desberdin horien arteko indarren batuketan eta sensibilidade desberdin horien arteko errespetuen oinarrituta da. Hiru puntu daukegu argi. Bat, nazioa da zela. Bigarrena, gure etorkizunen modu aske eta demokratiku erabakitzeko eskubidea daukagula. Eta hirugarrena, etorkizun hori bakarrik Euskal Herritarrok erabakia du. Orduan jarraixen, gai guzti hori buruz azalpenak emotko txun, bideo txutxo. Eta herritarrak egitzen ditxo, nora ezer eta galdu. Piskat frustrazio hortatik egin ikusten asko eramendu da. Orduan, giro hori da, eta dokumentala gaztazari bat, baina gaztaita zera Zerteo bioz izango zen gaina, película kartzela, eta película Daura ikusi izan duenak, badakizue, piskat nola sortzen da. Herrikiro talde bat dago, gaina txarezkintza Eta hasiko gara, horreko egutegi hori jarretzute, hori entzeta euskaldeko egintza portalde dengunuen edo martxuan bat da, baina hemen badago portaldeko preskari bat, eskerrik asko. Eta eragazten berrezetan egon gara, azkenean pasako da martxoaren 9-ra, honetara, sortzi emakumeen egunera, eta eragatzea egoten eskatzeko oso bategaz, domekan izango da martxoaren 9-an, eta pentsatzerago errotxo batzien dagoen batera zuen argentine, eta horre martxon askorenak, askorenak behin osatzire eskuera bat. Esku dagoen da, eta horren eskuera bat. Xabi Tranzakorta, Jose Pablo Arriaga, Aitor Berogoitia, Xabal Turresi, eta gerozta ibestaren etorri dien, Gorka Txustegin, Maia Núñez, Lore Badiba, telefonoa eta kontaktu.